esatea azteko, dagoeneko ehun egun daramatzazuela udal gobernuan, eta gaur arte ez dugula ezertxo ere entzun zuen asmoen inguruan, eta baita ere ematen zuen presa hundirik ez zeneukatela, ze goizean, argazki bat atera behar zuelako Artolazabal Andereak irratian, atzeratu egin du batzorde hau, ezta? Eta horrek ere erakusten du oso ondo zuen kezkak nondik doazen, ezta? Eta oain arte, joan dira eserlekuen banaketan. Eta eserlekuen banaketari daukionez, arlo hontan edo batzorde honi daukionez, ez dago bat ere argi. Guk ere ez genekien oso ondo, eta aipatu dute nere aurreko islari batzuek, nola zegoen banaketa zuen artean, zein den mugikortasun zinegotzia. Ez dakigu gauza batzuk Artolazabal Andereari, ala Urtubai jaunari esan behar ote genizkion, eta alde horretatik gure interbentzioak ere gaur izango dira osagarriak. Eta igual, akaso hori ez da garrantzitsuena, baina bai dala garrantzitsuena mugikortasun terminoa bera desagerrarazi duzuela udal gobernu berri honen organigramatik, eta iruditzen zaigu kezkagarria eta adierazgarria. Batzordearen izenean bai dagoela mugikortasun hitza sartuta, EH Bilduren ekimenez, esan behar da, baina organigramatik desagertu egin da. Ez dakigu oso ondo hori zergatik den horrela, baino kezkatzekoa iruditzen zaigu azkenean aldaketa terminologiko horiek ekar dezaketelako aldaketa kualitatiboago bat, ematen du ukatu egiten dezuela mugikortasun terminoa, behar bada, hauteskundetatik egin duzuen irakurketa batengatik, ez da? Eta, klaro, hori lotzen baldin bada, Artolazabal Andereak hauteskundetan bertan egindako izar proiektu proposamenarekin, alegia Ronda Sur delakoarekin, oso kezkatuta gaude horren aurrean. Proposamen bat izan zen, zuzenean, zuek zeuek planteatutako plan orokorraren, hasierako onarpenaren dokumentuaren kontra zijoana, eta uste dugu oso kezkatzekoa dela, eta ez datorrela bat gaur Artolazabal Anderea azaldu dizkiguzun kontzeptuekin. Uste dugu erabat kontra doala. Beraz, kezkatuta gaude, ze pasaden astean, Rodríguez jaunak hirigintza zinegotziak esan zuen baztertuta dagoela proiektu hori, ez dala eraikiko, baina zuek, ez dakit, gaur ez duzu aipatu, baina printzipioz Suso jaunak, ABB-ko presidenteak, Rodríguez jaunak hemen hori esan eta 3 egunetara, irratian esan zuen, Ronda Sur delakoa soluzio ona dela. Hori esan zuen. Eta lantalde batean, berak esan aipatu zuen komisioa, imaginatzen dut lantalde batean, esan nahi zuela, argituko dela horrekin aurrera jarraitzen dugun ala ez, eta EH Bildutik eta ala jakinarazi genizuen, gu prest geunden lantalde batean parte hartzeko, hori bai egituratua baldin bazen erregelamenduan esaten den bezala, baina Rodríguez jaunaren hitz hoien ondoren, zeinetan esan zuen hori ez dela eraikiko, ze zentzu dauka lantalde horrek. Beraz galdera da, ea jarraituko duzuen aurrera lantalde horrekin ala ez, eta zertarako den lantalde hori irudikatzeko zerbait egiten dela, irudikatzeko beste alderdi politikoekin, akordiotara iristen zaretela. Bide batez, bertan aztertu behar omen zen txosten teknikoaren ondorio nagusi bat zen, lurperatzeak ekarriko luken errepide berria asko hobea zela Ronda Sur delakoa baino. Eta zentzu horretan, txosten tekniko horrek esaten badu, bere puntuazioan asko hobea dela lurperatzearen errepidea Ronda Sur baino, eta zuek jarraitzen baldin badezue Ronda Sur eraikitzeko asmoekin, Artolazabal Andereak luze eta zabal esan duen bezala, badirudi ez duzuela sinisten, hiri hontan egin behar omen den trenaren lurperatzean. Hori jakin nahi dugu, ea sinisten duzuen lurperatze horretan ala ez. Abenduan ja beteko dira 2 urte, gogoratuko ezue, EAJak iragarritako enkomienda historikoaren akordio horretatik, eta oraindik enkomienda hori ez dago sinatuta. 2 urte, beteko dira abenduan, eta ez dago sinatuta oraindik. Eta gainera, plan orokorrari jarri zaizkion alegazioen artean, Adifek jarri du alegazio bat, nahiko kezkagarria, ze Adif haserre dago. Haserre arazi duzue Adif, esaten du, aprobetxamendu urbanistikoen jolasetik kanpo utzi dezuela, eta beraz, ez zaudetela betetzen haiekin sinatutako protokoloa. Beraz, uste dugu ez dala hasiera ona, lurperatze oso bat agindu urtetan eta urtetan, gero pasa lurperatze partzial batera, orain esatea Ronda Sur hobea dela lurperatze horrek ekarriko luken errepidea baino,
ez dakigu, badirudi, eta orain azerrarazten dezue gainera, Adif dala trenbide horien jabea. Gaur, zure aurkezpenean, ekarri duzu lurperatzea, jakin nahi dugu, ea sinisten duzuen horretan, edo amore eman dezuen, eta ea agintaldi honetan hasiko diren obrak lurperatze hori egiteko. Iruditzen zaigulako proiektu estrategiko bat, eta estrategiko erabiltzen dut naita, zezuek ere hitz ponposo hori gehitu diozue zuen atal horri, ez da proiektu estrategikoak. Guke nahiago genuke gehiago estrategia orokor bat eta gero proiektu zehatzak aurrera amatea, baina bueno, zuek proiektu estrategikoak egingo dituzue eta gutxienez prensan iragarri, eta oraingoz ikusten ari garena da proiektu horiek estrategikoak izan ala ez, nahiko parte hartze gutxirekin egiten ari zaretela, eta ikutzen dituzuen gauzatxoetan jendea azerrarazten dezuela, ez da? Gaur Olarizuko zera laberintoarena nahiko adibide hona da, ez zegoen inolako arazorik bertan, sortu dezu arazo bat, Los Errango saskibaloi kantzena ere uste dugu eraberritze batean lasai asko txertatu litekela erabilera hori, beste modu batera nahi bada, berritua eta abar, baina txertatu litekela, eta segurazki gaur iragarriko dituzue bigarren txandan prozesu partizipatiboak egingo dituzuela, baina uste dugu hasieratik edo lehenago egin behar zirela horiek. Atzo bertan, kirolak eramaten dituen zinegotziak esaten zigun, berari inork ez diola aipatu kantxa horiek enduko direla, beraz zuen artean ere, badirudi ez duzuela hitz egiten. Eta Zaramagako berrikuntzan, sentsazioa daukagu, oraindik goiz da akaso, baina sentsazioa daukagu akats berdinean eror gaitezkela, ez da, eror zaitezketela. Alegia, auzokoekin, parte hartze gutxirekin, eramaten baldien bada prozesu bat, gertatu daiteke koronazioan, koroatzean gertatutakoa, ez da, azkenean, gobernutik esan dezakezue gauza bat, baina azkenean gero, kale-eskale eta atari-zatari ez bada lantzen, hori zaila da aurrera eramatea arrakasta handiarekin. Uste dugu, auzolana bai, diskurso teorikoan aipatzen dezuela, baina gero jardun praktikoan gehiago bilatzen dituzuela adesioak zuen proiektuei auzolana baino. Eta horren lekuko da baitare landa eremuan, gutxienez landa eremutik jaso den alegazio andana. Akobik egin du alegazio bat nahiko potentea 13 puntu dauzkana, eta bertara atxiki dira, edo haien alegazio hori beraienak egin dituzte kontzejo askok, 13 puntu dauzka alegazioa irakurtzekoa da, akaso naiz eta bat ez etorri puntu guztiekin, baino laburbilduz eskatzen dutena da errespetu gehiago, eskatzen dute Gasteiz hiriak bertara kanporatzen dituen erabilera desatseginak eta haien afekzioak neurtzerakoan eta proiektu egiterakoan beraiekin ere kontatu egin behar dela, eta uste dugu hori dela pixka bat beste proiektuei buruz ere esaten ari naizena. Hemen hartzen direla erabakiak nahiko modu vertikal batean, nahiko gobernantza vertikal batetara ohituta zaudetela uste dugu, eta uste dugu parte hartze gehiago sustatu beharko zenuketela, eta elkarlan gehiago, eta uste dugu lehenik eta behin elkarlana zuen artean, udal gobernua osatzen duzuen bi alderdien artean gertatu behar dela. Uste dugu nahiko kezkagarria da, aipatu dudan lehen, pasaden astean Rodríguez jaunak hemen esatea Ronda Sur erabat baztertuta dagoela, eta gaur hartu Zabala andereak aipatu ez izana proiektu hori, eta ABB-ko presidenteak oraindik jarraitzea esaten irratian proiektu hori soluzio ona dela, ezta? Beraz, uste dugu ez dela itxaropentsua hasiera hau, eta ados ez baldin bazaude, espero dugu bigarren txandan erantzutea komentario hauei. Eskerrik asko.